Maiakareta ez da bikendu. Bai. Ongi etorri, Orrizako Irurungarren klasikoa jokoan da. 167 kilometroko ibilbidea egin beharko dute ziklistek gaur, ohiko ibilbidea, azken urteetako ibilbidea. Goizeko 10etan eman zaio hasiera Orrizako klasikoari. Eta bertan 19 talde izan ditugu irteeran, aipatzekoa azken 3 urteetan garaile izan dugun UAE. 4 talde izango ditugu Worldtourrekoak, aipatutako UAE, Movistar, Jayco eta Astana. 8 Pro Team mailakoak, edo bigarren mailakoak, Euskaltel Euskadi, Caja Rural, Kerfarma, Burgos, Modern Adventure, Polti, Total eta Unibet. Eta 7 Continental edo 3. mailako taldeak. APS Pro, Ice Provence Frantziarra, FAPL Portugaldarra, Eurocycling Trips Guam Irlako taldea, Feirense Portugaldarra, Meridian Estatubatuarra eta Victoria Sports Filipinetako lizentzia duen taldea, hortxe duzue, Victoria Sports. Hortzeko irteeran, sinadura tokian, eta esan bezala, 103. ekitaldia du, abaltzizketa gaina 5 aldiz igo beharko dute, eta iaztik hor sartu dute behin abaltzizketa igota gaintzako aldapatxo hori, hortxe ikusten ari gara izketan. Gorka Zorarrain, Kajarrualeko ziklista, etxe inguruan da, eta ea, nola egiten dion gaurko klasikoari, esan bezala azken 3 ekitaldietan, UAE gailendu da, Orrizako jaiak ere badira, Santiogunez, ospatzen da Orrizako klasikoa, eta azken garailea Euskalduna dugu, Igor Arrieta Igez gailendu zen. Ordizian, Uarte Arakilgo Mutila, eta UAEk aurreneko 3 postuak eskoratu zituen, bigarren Isaac del Toro izan zen, eta 3. berriz Antonio Morgado. 4. sailkatu zen Astanako Diego Ulisi. Hor, aipatu beharko dira, favorituak, UAEk. Hor ditu, pelotoian Arrieta, Morgado eta Bermarke, Astanak Eskaroni, Ulisi eta Silva, Movistarrek Jon Barrenetxea eta Jaikok Alessandro Kobi. Beraz, izen handiak badira, eta denak izango dira UAE erizo, hor irtera eman aurreko irudiak dituzue. Xabier Usabega, egunon, ongi etorri. Egunon, Alfonso. Orrizako klasikoa dugu, 103. ekitaldia, eta azken 3 urteetan ikustakoren arabera, UAE da, favorito nagusia. Zalantzarik ez izan, eta hemen izugarrizko desberdintasuna dago Worldtourreko taldeen eta ez direnen artean. Ez diren horiek sekulako ilusioa eta gogoa jarriko dute, baina kirol mailari dagokionez justuago ibiliko dira eta hor biztan da, lau talde horiek euren diferentzia markatu behar dutela. Aurreko urteetan gainera beti UAE taldeak erabateko nagustasuna izan du, rutira gabe lehen urtean Arrieta del Toro eta Morgadorekin podiuna, 2008an Jan Kristenek irabazi zuen, 2023an Hirschik, eta aurreko urteetan ere UAEkoak ez, baina maila handiko gizona nagusitu ziren bertan. Simon Yates, 2022an eta 2021an Luis Leon Sánchez. Beraz uste dut hemen dagoen partaidetzarekin eta ibilbide honetan aurten ere antzeko zerbait gertatuko dela. 2007 metroko desnivel positiboa duen ibilbidea da, beraz uste dut hor garia eta lastoa bereizteko moduko zailtasuna badagoela. Helmugatik azken igoera gaintzatik pasa eta helmugara 6 kilometro egongo dira, beraz hor igotzaileek edo gizone indartsuek aukera ona izango dute, eta nik uste dut Worldtourreko taldeek eta berezik UAEk lasterketa kontrolatu eta gero errematea jartzeko ahalegin egingo dutela aurreko urtetako gidoiari jarraituz. Hortxe irterako irudiak dituzue, goizeko 10etan eman zaio hasiera klasikoari, eta ja nik ia lasterketa erdia egin dute hemen. Profila, gaurko klasikoaren profila esan dugu moduan abaltzizketa 5 aldiz igo beharko dute 3. mailako mendatea, eta ondoren abaltzizketa igo ostean gaintzarako bidea hartuko dute eta hori izango dute muinotxoa, gaintzako muinoa, hori ere 5 aldiz igoko dute azkena, helmugatik 6 kilometrora. Iaz sartu zuten gaintxori
ibilbideari gogortasun apur bat gehiago emateko, eta hortxe duzue barrutia, helmugatik 4 aldiz pasako dira klasikoa amaitu aurretik, eta ia 2400 metroko desnibela duen klasikoa dugu, Ordiziako klasikoa, ostarteak ditugu, momentuz ateri da, gaurko arratsalderako, iragarpenek diotenez, eguraldiaren iragarpenek diotenez, ekaitza izango dugu, baina eusten dion eguraldiak lasterketa amaitu bitartean da hementxe dituzue zuzendeko irudiak. Lasterketa buruan 8 bat antolatu da, hor dira lasterketa hasieratik Ibai Azantza, Kerfarmako Nafarra, Patrick Welch, Lucas Griego, Oscar Nilsson Julián, Lucas López, Owen Muset, Pera Barcelona eta Edgar Nieto. Hortxe ari gara ikusten pelotoia eta ginte makila hartuta, ardura hartuta da. Astana, 2 minutu eta 45 segundoko tartea du, ez orain minutu eta 8 segundoko tartea du. Lasterketa buruak. Eta hortxe, ondo kontrolpean darama lasterketa Astanak 8 6 bat geratu da, atzean geratu baitira Owen Muset eta Pera Barcelo. Hauxe duzue beraz, lasterketa burua 6 hau. Hortxe dira, Ibai Azantza, Patrick Welch, Lucas Grego, Oscar Nilsson Julián, Lucas López eta Edgar Nieto. 39 urteko Espainiarra, Valladolideko gizona. 39 urterekin eta Portugalgo talde apal batean ibiltzeko, Alfonso lehen esandakoa, talde horietan ilusioa dago beste zeren gainetik. Izan ere, horiek, profesionalak edo sasi profesionalak direla esan beharko dugu, soldata aldetik eta kasu askotan uste dute larriantzean ibiltzeko arriskuan egongo direla, baina ilusioa daukate eta 39 urterekin ja ez da hortik gora egiteko moduan izango, baina ilusioa bintzat badaukate, eta uste dut lehen egindako adierazpenak bat datozela oraintxe bertan ikusten ari garenarekin. Alde batetik aurrean ilusioa eta ies egiteko nahia bai, baina atzean kontrola Worldtourreko taldeek, eta gaurko honetan Astanak badirudi hor Silvarekin, Giroan etapa garaipena eta lidertza izan zuen txirrendulariarekin, kontutan hartu behar da gainera orain dela 2 urte ure 4. postuan sailkatu zela. Eskaroni ere horrelako lasterketan errematea jarri zalea da, urten 3 garaipen bat ditu eta ia 10. postuan sailkatu zen. Eta Ulisik oraindik aurten ez du garaipenik, baina kontutan hartu behar da, 16 urte daramatzala gutxik egin gabe gutxienez denboraldiari garaipen bat kentzen. Eta Ordiziako klasikoan, birritan aurreneko 10etan sailkatu da. 4. eta 6. egina da, beraz hor badirudi Astanak errematea jartzeko itxaropena baduela. Horari dira, 3. aldiz abaltzizketa igotzen, abaltzizketan gora dira ziklistak eta behera egiten ari da aldea. Hor, Astanak ez dut hauxe duzue lasterketa burua, talde apalak dira, 2. mailako da Kerfarma, Ibai Azantza, hor da Nafarra, zoritxarrez Kerfarmaren etorkizuna iluna da, momentuz datorren urterako babeslerik aurkitu Juan Jorozek, baina hortxe da, Ibai Azantza lasterketa buruan abaltzizketan gora, laizter pasako dira gainetik. Protin mailako taldea du Kerfarma, 2. mailakoak ordea, gainontzeko 3 berarekin doazen ieskideak. Eta hemen, harrapatzen ari dira, iesaldian aritutako ziklista Owen Muset. Hemen ikusten da izugarrizko maila desberdintasuna dagoela. Txirrendulari hauek oso maila apaleko gizona dira, 3. mailan dauden ziklistak ilusioz beteta eta berean ametsa gauzatu nahirik, orain guztiko egutegiak duen aniztasuna dela eta batzuetan Worldtourreko taldeekin eta segurazki kasu askotan euren idolo edo erreferentziazko txirrendulari girenekin pelotoian hasi eta ibiltzeko aukera badute.
baina gero beti esaten duguna, gauza bat nahia da, ilusioa da, borondatea jartzea da, eta zaindu, Pogačar bezala zaindu eta entrenatuko dira, baina errepideak sensibilitate gutxirekin epaitzen du kirol maila eta hor bere gordintasun guztian ikusten da ziklista horien maila eskaxamarra dela Ulturreko gizonekin neurtzeko bintzat. Pasa dira, pankartapetik, Rafa Bera ekingo diete orain, eta hemen Edgar Nieto harrapatuko du pelotoiak. Ondo azkar jandio tartea multzo nagusiak iesaldiari, eta hor, Astanari da lanean, Astana Ulisi ez ezik baditu beste bi gizon. Gaurko garaipenerako Cristian Escaroni eta Guillermo Tomás Silva uruguaitarra giroan nabarmendu da urten. Uruguaitarra etapa irabazita eta lider jarrita gainera maila rosa jantzita eta baditu bizpahiru aukera gaurko, baina ematen du aurreko urtetako emaitzak ikusita Diego Ulisi izan daitekela gaurko beraien gizona. Gero erabaki egin beharko dute zeren talde batean ezin dira hiru talde buru izan. Egia da lasterketa beste erabatera mugitu izan balitz, orduan bai. Esan nahi dut iesaldiak eta sortu ezkero eta estrategia lasterketa haustea eta erasoaren bitartez jokatzea baldin bada, orduan hiru talde bururekin edo hiru aukerarekin jorra dezakezu. Edo joka dezakezu, baina orain arte ikusi duguna da kontrolan egin dutela, eta normalean kontrolan egiten denean gero gizon bat aukeratzen da errematea jarri izateko. Nik ez dakit horren aukera ikusten duten edo orain ikusten ari gara, erasoan eta ari direla, eta behar bada duten lider aniztasun hori baliatu nahiko dute, orain arteko kontrol hori alde batera utzi, eta ia kontrolanik ez egin, eta iesaldiak eurek sortzeko. Egia da, 77 kilometro falta direla, oraindik asko dago idazteko, asko dago ikusteko, eta aztertu beharko dugu Astana taldeak ze jarrera hartzen duen, baina orain arte kontrolarena izan da, behar bada hemendik aurrena, erasoarena aukeratzen baldin badu, hor Silbak, Eskaronik eta Ulisik hirurek antzeko aukerak jorra ditzakete. Bero konturik ez daukagu, 22 gradu, temperatura ona, bizikleta gainean aritzeko, lehian aritzeko, eta hori eskertuko dute bai, ziklistek gaurko egunean, esan dugu gaur, World Tour mailako lau talde direla, 8 protein mailakoak, bigarren mailakoak, eta hor bada Unibet, pasaiz bat izan du, bueno, hori zira zetorrela, hor Poitierren, hor lapurtu zizkioten bizikletak, autoan kristalak hautsi eta bizikletak lapurtu zizkioten, eta beste taldeen laguntzai esker, hemen da, hori zean, parte hartzen, bien bitartean pelotoitik, biziklista atera dira UAEkoa eta Astanakoa. Aurko favorituak dira UAE eta Astana, zan dugu azken hiru ekitaldietan, UAE galendu dela hemen, iaz Igor Arrieta, duela 2 urte, Jan Kristen, eta 2023an Mark Hirschi, eta Palmaresari begiratuta izen handiak agertzen dira, Simon Yates, 2022ko garailea da, Luis Sánchez, Gorka Izagirrek 3 aldiz irabazi du, Nele Stephensek 4 aldiz, Marino Lejarretak ere 3 aldiz, Oran Jalabert ere agertzen da. Palmaresean 1989an irabazi zuen frantziarrak. Garaipen gehieneko txirrendularia garaibateko Ricardo Montero da. 5 aldiz irabazi zuen. Gero etxekotzat hartu izan dugu Neil Stephens australiarrak 4 aldiz irabazi zuen. Eta badira hainbat txirrendulari, 4 behintzat bai, 3 gailendutakoak. Marino Lejarreta, Gorka Izagirre, Txomin Pereroren handia eta Ostensio Bideurreta. Miguel Marilasak berak esate baterako, birritan lortu zuen garaipena. Hemen nik uste dut ibilbideak bat edo beste izan bi ezaugarri mintzat eskatzen dituela. Batetik muinoetan eta mendatetan ondo ibiltzea eta gero gizon azkar xamarra izatea. Egia da batzuetan esprintean aliagatu izan direla eta azkartasun hori baliatu izan dutela Batxoen Pereronak, Miguel Marilasak eta horrelako garaipena lortzeko, Neil Stephensek eta Simon Yatesek eta horiek bestalde baiesa izaten zuten. Eta ibilbide honetan uste dut gainera, Alfonso, nik uste dut ibilbide aldaketak lasterketari mesede egin diola. Mesede egin dio, askoz ere gaur egun goa ikusten dudalako. Uste dut batez ere zale izugarrizko mesede egiten zaiela munduko txapelketa bat jokatzeko moduko barruti batean lehiatu ezkero. Hori
zalentzat asko zerobea da, zeren lehen bestela behar bada bidenian ikusten zuten, eta gero helmugara ailegatzeko aukera izaten zuten, mandubia ikusteko edo bidania eta mandubia ikusteko aukera bateraturik etzegoen, hemen berriz orain leku batean jarri, txirrendulari 4-5 aldiz ikusi, eta uste dut lasterketa asko zero beto jarritzeko aukera dagoela. Egia da garai batekin alderatuta orain, telefono mugikor batean ere ikus dezakezula, basate baterako kasu honetan Euskal Telebistaren bitartez, ia lehendabiziko kilometrotik azkena bitartean zer gertatzen den, baina ibilbideari niretzat behintzat oso gustagarria dela deritzot. Lasterketa mugitzeko moduko ibilbidea da, igotzaile geren aukeratxo izan dezaketena, gizon azkarrak ere bai, sprinterrak ere bat ere ezin dira baztertu, zailtasunare ez da izugarria, beraz Turrian eta askotan ikusten ditugun etapa iztari horientzako sekulako pagotxa eta ibilbide hau 2007 kilometroko desnivel positiboarekin, eta uste dut ordiziago klasikoak aldaketa horrekin asmatu eta onera egin duela. Hementxe pelotoitik atera diren UAEko Begar Estake Laingen Norvegiarra eta Astanako Marko Eskreti Austriarra. Aurra joan dira hauek, pelotoitik atera dira, eta lasterketa burua 40 segundura daukate, biek ala biek, abaltzizketatik gaintzara egingo du lasterketak. Argi dago, gaur Hortu nahi duten hemen gailendu Astanak eta UAEk. Oraintxe doaz gaintzara bide horretan. Gaintzarako bide hori, 3 kilometro eta 300 metroko zatitxo bada, abaltzizketa eta zaldibia lotzen dituen errepide utzi eta eskuinera egiten dutenean hasieran halako koska bat badute 1.5-1.6koarekin, zati hori ez da 800 metrora bailegatzen, gero zelaigunen nabarmen bat dute, eta azkenean berriro azken kilometroan horrelako igoera eta jetxiratxo batzuk eskailera moduko bada, eta azken zati horretan badira zenbait metro, gutxi batzuk, baina 9 inguruan igo beharrekoak. Erritmo hausten duena da, garapena aldatu egin behar da, eta indarra duenak erasoa jotzeko ere aukeratxoa izan lezake, oraingo koska honetan bezala, eta egia da jetxiera osoa baino uste dut ibilbideari halako jostari izaera bat ematen diola horrelako gaintxoak eta muinoak hartzeak. Horri dute hauek lanean, gero eta tarte txikiago badute, Ibai Azantza, 22 urteko Euskal Herritarra. Horlen kirol mailaren inguruan hasi gara hizketan eta esate baterako hor eta oso informazio baliogarria eta gainera, uziko sailkapenean ohituta gaude beti aurreneko 200 txirrendularia ikusten. Hor ikusi dugu, lehen iesaldian ibilitako gizon harrapatu dutenean ranking horretan 3005. Postuan zegoen, Ibai Azantzaren postu ere ikusi dugu, 2000-tik atzera dago, Laingen ere mugitu denean, egia da Laingenek orain dela urte batzuk askoz ere kirol maila hobea zuela, baina orain 2000. Postutik atzera dago eta hor ikusten da euren kirol maila uziren puntuen bitartez adierezitakoa banaikoa pala dela. Hementxe ikusten ari gara Astanako Eskretel 22 urte ditu, lehen urtea du Astanan eta aurten Austriako txapelketan 3. amaitu du. Michael Gogelek irabazi zuen txapelketa eta 2. Felix Grossarner izan genuen, eta hor podiumera igotzen Astanako Eskretel, Austriarra. Astanak berarekin konfiantza desentea badu, 3 urteko kontratu eskaini zioten, eta normalean, txirrindulari bat afizionatu mailatik profesionaltara pasatzen denean, normalean behintzat, 2 urteko kontratu eskaini hori zaio, hori ere aldatzen hasi da, orain ja apustu serio egiten dutenean 3, 4 eta 5 urteko eskaintzak izaten dituzte, baina Eskretelengan zerbait ikusi dute Astanako arduradunek eta esan bezala 3 urteko kontratu eskaini diote. Orain Ordiziago klasikoak korrituta gero, bere egutegian Gaztela eta Leongo lasterketa dago, bihar bertan jokatuko dena ikustu ere. Eta bestea, UAEkoa, Eskarmentu handiko mutila, 37 urte ditu, Estake Laingenek 10. urtea du gainera, UAE taldean, veteranuna izango da taldean gainera, Estake Laingen. Langile porrokatua, garaipen bakarra duela uste dut, Alfonso Norvegiako txapeldun izan zen, eta urtera amaituko zaio kontratua, eta nik uste dut lasterketa hauetan bera jarraitu nahi baldin badu behintzat, UAE taldean ez dut uste lekurik izango duenik, azken aldian egin duen egutegi ere nahiko 2. mailakoa izan da. Erromandiako turren izan zen, eta egia da Lies-Baston-Lies eta Flèche-Wallonen ere izan zela, baina bestela gero ia 2. mailako lasterketara eraman izan dute,
o Kaminora, edo Austriako turrera, Hungriako turrera eta bar, eta nik uste dut aurten amaituko zaion kontratu hori taldeak ez diola berrituko, baina modu honetan bere buruaren berri eman ezkero, talde apalagoren batek, oraindik zerbait eman lezakela ikusten baldin badu, beste urteren batean edo bestean jarraitzeko modurik egin lezake. Garai batean Norvegiako txapeldun izan zen, Stake Laengenek. Eta hauei hirugarren bat batu zaie Poltiko ziklista bat, beraz hor jazarpenean 3 doaz, eta agertu dituzte buruan doazenak, oskote bat doa, gogoratu Ibai Azantza, Patrick Welch, Lucas Grego, Oscar Nilsen Julian, eta Lucas López, Portugaldarra. Ibai Azantza Euskal Herritarra, Welch Estatu Batuarra, Lucas Grego eta Nilsen Julian Frantziarrak, eta Lucas López Portugaldarra. Hementxe, jazarpenean ari direnak, Spetel, Hauxe da gaintzako jetxiera. Gaintzako jetxiera hau lehen ibilbidean zegoena, baina askoz ere komplikatuagoa da, teknikoagoa, bihurgune itxiagoak ditu, batzuk gainera nahiko itxuak dira eta txirrendularia bihurgunaren erdian dagoen bitartean ez da konturatzen ze nolako joera duen. Esan nahi du lehen abaltzisketatik zuzenean Zaldibira jaisten zirenean jetxiera azkarra eta bihurgune pare bat kendu ezkero bestea zuzengune luzeetan egiten zen jetxiera zen, baina hemen ikusten ari gara askoz ere sigisagatsua dela eta horrek ere lasterketari beste ukitu tekniko bat ematen dio eta nik uste dut bizigarriagoa egiten duela. Orain jetxiera amaitzen denean Zaldibia pasa eta Ordizia tartean dagoen bidegurutze batera ailegatuko dira eta handik Ordiziera dena beruntzako joera nabarmenean izango dute. Horregatik uste dut azken igoera seguraski abaltzisketa eta ondoren gaintzako igoera hori erabakigarriak izan daitezkela, handik helmugara ikusten duzue, jetxiera tekniko bat bai eta gero ordekan azkar joateko moduko 6 kilometroko tarte bat besterik ez dago eta. Eta Xabier Hiltzorian izan zen, klasiko hau, Orrizako klasikoa, iaz azken atxean agertu zen Caja Rural, babesle moduan, laguntza moduan, eta 3 urterako sinatu zuen, ezta? Babesle moduan. Eta horri esker, jarraitzen du aurrera, Orrizako klasikoak. Eta estimatzekoa da hor bereziki Rural Kutxa egindako esfortzua eta uste dut ahalegin horrek eta erabaki horrek izen abizen propioak dituela. Ignacio Arrieta da. Ignacio Arrieta txirrendularizale porrokatua da. 2010 urtean berak eman zuen eta berak hartu zuen erabakia ordura arte eta orain ere. Arrobian duten afizionatu mailako taldeak beste aukera bat izatea goi mailan eta talde profesionala sortu zuten. Eta ahalegin horretan jarraitzen du eta ez soilik talde profesionala babesten baizik eta bai Ordiziako lasterketa eta beste hainbat lasterketa ere afizionatu mailan eta babesten dituzte. Aiztondo klasikoa beraren babesle nagusia ere Rural Kutxa da. Beraz nik uste dut profesionaletan Worldtourrean badira zenbait multimilionario antzeko erabakiak hartzen dituztenak modu apalagoan, baina esan daiteke Ignacio Arrietak berak zuzentzen duen Rural Kutxaren bitartez antzeko zerbait egiten duela eta hori beti da txalogarria. Bera bezalako txirrendularizale eta enpresa gizonen ahaleginatik ez balitz, behar bada talde eta lasterketa asko hiltzorian eta askoz ere kinka larriagoan egingo lirateke eta berei esker bizirauten dute eta uste dut hori aitortu egin behar dela eta txalotu egin behar dela. Bakoitzari uste dut zintzoa dela esatea, bakoitzak gaur ustez behintzat merezi duen. Hortxe duzue egindako ibilbidea, herria baino gehiago bota dute. Orain, 2 aldiz igo beharko dute abaltzisketa baita gaintza ere. Erabakigarrian sartuko da azken zatian lasterketa. Eta ikusten dugunez, atzeko talde txoa hauengana hurbiltzen ari da. Pelotoia ordua minutu batera. Eta talde apalenek hartu dute gaur erantzukizuna total bat ere hor sartu da atzeko taldean. Totalek birgodo badu, Total Energies taldeak eta hor zalaparta dezente da pelotoian aurrera egin nahian ari dira ziklista asko. Baina ordekan egingo dituzte kilometro batzuko Ordiziako. Helmugatik pasako dira, tarteko helmuga izango dute. Eta dagoeneko ezagutzen dute ibilbidea ziklista guztiek. Hortxe. Ordekan pelotoia
Eta hemen, ordiziatik pasatzen ari da orain, lasterketa burua helmugatik pasako da, tarteko helmugatik. Zagrauxia izango dute, amaiera, ohiko amaiera. Asko gerturatu da pelotoia 24 segundora. Referentzia hori ondo baldin badago. Eta mintxe. Iesaldi honek ez du ematen oso bide luzerik egingo duenik. Lehen ere ikusi dugu, iesaldi horretako bi ordezkari atzean gelditu dira, hauek ere sobera handirik ez dute. Maila apaleko gizonak dira, atzean gainera ikusten ari gara Astana taldeak erasoari ekin diola, erasoaren bitartez mugitu nahi du lasterketa, lehen kontrolan egin du, orain berriro txirrindulari asko elkartzen ari dira, baina nik uste dut UAEk eta Astanak bide beretik jorratu nahiko dutela ibilbidearen azken zati hau, lasterketak gogortu egin nahi dute, nik uste dut hori dela azken batean indarrak sailkatzeko modurik eraginkorrena, ibilbideak goxo-goxo edo erritmoak goxo-goxo eramanez gero, maila bajusiagoko txirrindulariek ere aukera hobea izan dezakete, baina zailtasuna muturrera eramaten baldin badute badakite Worldtourreko erritmoak ez daukala zerikusirik motelago biltzen diren, zertxo bait lasaiago biltzen diren bigarren eta hirugarren mailako txirrindularien kirol mailarekin, eta uste dut horregatik lasterketak hemendik mugara bitartean ez duela pakerik izango eta bizi eramango dutela, bai erritmoari dagokionez eta baita gero igorak agertzen direnean erasoei dagokienean ere. UAE eta Astana aztertu ditugu eta Movistark ere gaurko baditu ziklista proposak bertan garaipenaren lehian sartzeko, bata euskalduna Jon Barrenetxea, bestea Tesfazion izan daiteke. Formolo berare, oso irregularra da, Alfonso. Orain dela 2 urte edo 7. postuen salketu zen, edo lehen urtean 7. postuen salketu zen, baina nik uste dut hemen ez dakit ze sasoitan egongo den, egia eta txirrendulari hauek ja denbora desente eraman dutela korritu gabe eta referentzia zehatzik ez daukagu. Frantziako turra aintzat hartu ezkero ikusten da zenbait ziklistak denbora asko eginagatik etxean gero lanak ondo egin eta sekulako maila ematen dutela eta hauen kasu ere berdina izan daiteke. Jon Barrenetxeak gogoan dugu gero egin duen atseden aldia baino lehenago, maiatzean Frantzian 2 garaipen jarraian lortu zituela, eta Jon Barrenetxeak baditu ezaugarriak horrelako probetan nabarmentzeko, iguretan ondo moldatzen den gizona da, bere garaian afizionatu mailan Valentziaga bere irabazi zuen, hau baino ibilbide gogorragoarekin, egia da afizionatuek eta profesionalek zerikusirik ez dutela, baina gero gizona azkarre bada esprinterako, beraz uste dut ezaugarri horiekin gaur hemen zerbait ona egin dezakela. Eroriko bat ere izan da, bihurgune horretan helmuga pasata, bihurgune horretan minartuta da ziklista Aiz Provence taldeko ziklista bihurgunean hankaz gora joan da, altxada eta hortxe Astana dabil lanean, Astanak izaldi harrapatu nahi du, garaipena nahi du gaur, Movistarra aipatu dugu, Jaikok ere baditu gaurko, ziklista egokiak, Alessandro Covi, Davide de Preto, Paul Dubel, ingelesa, beraz, kartoiek ipatuko ditu gaur, Jaiko Alula taldeak, bitzuli, falta zaizkie, Klasiko amaitzeko. Astanak erabateko ekimena, Bai, Astanak lehen bai. abaltzisketan gora ere bai, abaltzizketa gora erasoak ere eure jo dituzte, eta orain ere begira, talde osoa jarri dute buruan, eta sinestuta daude erabat, garaipena eurek lor dezaketela. Gero batzuetan horrelakoetan, hain apustu serio egiten denean, hor dagoa botatzen denean, kukuak batzuetan oker jotzen du, aurkariak karta hobeak erakuts ditzake, baina gutxienez nortasunez ari da jokatzen Astana taldea. Gaur hasierako kilometrotan izaldian sartzeko ekimena, taldea palenek hartu dute, kontinental mailako taldeek, hirugarren mailako ziklistek. Zorra haizeak nondik jotzen dien ziklistei. Informazio oso baliogarria, egi esan emanaldiari dagokionez, informazio onari dira eskaintzen, bai guztiko sailkapena txirrindulari bakoitzarena, bai haizea,
Mugarako kilometroa, diferentzia unero ikusten ari gara. Oso ondo. Beraz, informazio egoki eskaintzen ari da. Lasterketa. Dugun moduan, kontinental mailakoek hartu dute ihesaldian sartzeko ardura. Nik falta bota izan ditu beste talde batzuk, bigarren mailako edo protein mailako talde batzuk. Batez ere etxean daudela ikusita. Nik faltan bota dut Euskaltel Euskadi bat, ihesaldian. Etxean daudela kontutan izan da. Ez dakit. Farma sartu da. Nik uste dut, hasieran sortzen den edozen ihesaldietan talde apalek beti ordezkarien bat izatea ez dutela inoiz kalte izaten. Ez dakit Euskaltelek pentsatzen duen gero Worldtourreko taldeetako gizonei aurre egingo dieten ala ez, behar bada puntuak diren kontu hori dela eta nahiago dute ihesaldiko protagonismoa baino gehiago aurreneko 10etan edo sailkatu eta puntu sortaren bat edo hartzea. Ez dakit ustekabean harrapatu dituen, ez dakit ez dugu hori ikusi ahal izan, saiatu diren eta ezin izan duten, baina horrelako ihesaldi batean talde apalek ordezkari bat izatea inoiz ez da kaltetan izatea. Euskaltel Euskadi aipatu dugula, gaur debuta egin du Marko Martinek, Bilboko ziklistak, ez da hier moduan diguten, baina Euskaltel Euskadiko ziklista da, dagoeneko datozen 2 urteetarako, eta gaur egin du debuta talde laranjarekin, Red Bull Bolan aritutako mutila, Red Bull Bolaren aztegian. Orain arte fundazioan, Euskadi Fundazioan ibili da denboraldi honetan, garaipenak ere lortu ditu, eta orain jauzia eman du lehen taldera, Euskaltel Euskadira, eta hor egiten ari da bere debuta Marko Martin Bilbotarra. 19 urterekin, garai batean junior mailan MMR Akademin, baketaldean, eta gero Red Bullora egin zuen, lehen urteko esperientzia izan zen, nazioartean egin zuena, eta Friuli Veneziako turra, Baila Aosta ezin izan zuen amaitu, baina Sibiu turrare korritu zuen, Italia aldean, eta nazioarteko egutegi egin zuen, baina esperientziarekin behar badain gustora ez eta urten berriro etxera egin zuen, esan bezala Euskadi Fundazioan korritu, eta orain 2028 urtera arte, hor orain iruditen ikusten duzuen talde horretan, Mikel Landa buru izango duen Euskadi taldean izango da, Marko Martin Bilbotarra ere. Hemen da Iago Agirre, Urgarraioan, afizionatuan ere asko nabarmendu zen, Ostiarra. Espainiako txapeldun, beste. Eta orain horrari da Urgarraioan. Eta hor, iazko garailea Igor Arrieta giroan azepoz eman zigun etapa garaipena lortu zuenean. Bai, hoxe, denetik izan zuen garaipen nark. Benetan emozioz beteriko garaipena izan zen. Eta bere lorpenik handiena lortu zuen. Orduan, Igor Arrietak. Meni beha zantza, iesaldian, Ken Farma sartu duena. Hauek danak euren buru erakutsi nahirik ibiliko dira, izan ere Ken Farmak etorkizun beltza dauka. Ken Farmarekin behintzat, ez du babesletzari gehiago izango Juan Jorozen taldeak eta txirrendulariei ara eta ona mugitzeko askatasuna eman diete. Bera hor dabil, atea jo, baina inork ez du behar bezala zabaltzen. Bakarren batzuk aso zirrikitu bat egin eta solasaldi eta elkarrizketaren bat eskaintzen diote, baina talde babesletzarik topatu ezin da dabil. Juan Joroz, hainbat eta hainbat gizon gainera kontratu eskaintzak izan dituzte eta talde zaldatu beharrean izango dira, eta talde kontuak eta aipatuta uste dut Caja taldeak ere Julen Arriola Bengoa galdutzat ematen duela Euskaltel Euskadi taldean izango den zurrumurru behintzat zabaldu da eta. Bai, bi urterako sinatu komendu Julen Arriola Bengoak Euskaltel Euskadirekin. Eta pena da, Ken Farmarena babeslea horrela galtzea, eta jarraipenik ez izatea galera handia izango da. Espadu Juan Jorozek beste babesleren bat aurkitzen, dagoeneko sari izango du. Eta ziztu bizian doaren bai pelotoia minutu erdira gerturatu da, eta benetan kontrolpean darama lasterketa. Ikastegitara bidean. Ege da, zati hau oso sona dela indartsu dagoen pelotoi batek lan egin dezan. Erreleboetarako errepide zabala, zuzenguneak, eta garapen oso luzeak mugitu abiadura izugarria.
zarri daiteke hemen. Aldiz, iesean dabiltzen gizonak apaltxekoa dira, ja kilometro dezente ere badarmatzate, horren ekea somatuko dute eta horrek halako aingura bat eragiten du ezinen dabeilen txirrendulariaren ahaleginean, eta hauek aldiz ikusten da maila handiagoko txirrendulariak lanean tinko eta erabateko konfiantzaz ari direnak eta horrelako baldintzetan beti pelotoiatu abantaila. Hortxe, laukotea barretu López, Nelson, Rieko, Ubeltz eta Zantza. López duzue Portugaldarra, FFL taldeko Portugaldarra. Portugaldarra bat nabarmendu da, Afonso Eulalio giroan, hemen ere iaz, uste dut duela bosgarren amaitu zuen Afonso Eulalio, duela 3 urte, bai, jersik irabazi zuen urtean, bosgarren, izan genuen Afonso Eulalio, giroan lider ikusi dugun mutila. Hemen egia da, azken urte hauetan, Ordizeko klasikoak arazo gehiago izan duela garai batean lortzen zuen partaidetza bikaina lortzeko, baina atera kontuak lehen urtean esate baterako podiuna zen mailatako txirrendulariek osatu zuten. Orain Frantziako turrean podiuna lortzeko zorian dagoen Ayuso, edo Ayuso ez barkatu, Ayuso izan zen podiunean, Del Toro, Igor Arrietarekin batera helmugaratu zen, Igor Arrieta giroko etapa garailea, Isaac Del Toro, iaz giroan 2. postuan sailkatu zen gizona eta urten turreko podiuna etapa garaipenaz batera erdiesteko zorian dagoena, eta Antonio Morgado, Portugalko txapelduna. Maila orokorra ez da izugarri izango, baina txirrendulari batzuek Ordizeko klasikoan beti jartzen dute distira. Bai, Josep, beti izarren bat gailentzen da, azertari distira ematen dion, ziklistaren bat hor nabarmentzen da Ordizeko klasikoan. 57 kilometro faltar dira helmugarako, oskoteak 58 segundoko tartea du atzean, hor ari da lanean Astana, eta guk orain emanaldiko lehen etenalditxoa egingo dugu iragarkientzat, eta laizter izango gara zuekin. Bai. Gora egindu aldeak, izaldiaren aldeak gora egindu 54 segundora.
baina ez doa inora ondo kontrolpean baitarama lasterketa astanak. Hemen ari dira elkarlanean Ibai Azantza, Patrick Welch, Lucas Greco, Oscar Nilsson Julian eta Lucas López, Portugaldarra, bera da behimenean mendiko sailkapenean. Buruan, 9 puntu ditu Portugaldarrak, eta hori nahi izango du FAPL-ko ziklistak abaltzizketako hurrengo pasaeran lehen postuan igaro. Tarte handitzeko ordekan ari dira orain. Aiz Provencek bi taldekide, bi ordezkari sartu ditu, Lucas Greco eta Oscar Nilsson Julian, biak frantziarrak. Euro Cycling Tripsek, Argatu APSek, Patrick Welch estatu batu harra da. Eta bestea, Ibai Azantza dugu, Ferfarmako Euskal Herritarra. Honek ere afizionatutan maila ona eman zuen Ibai Azantzak. Esperantza bazen berarekin, baina oraindik ez du bere onena eman profesionaletara jauzi egin duenetik, baina gazte mailetan ondo aritu zen Ibai Azantza. Espainiako txapeldun izan zen, erlojoaren kontrako saioak txirrendulario 2022 urtean. Eta iraupen proban 11. postuen sailkatu zen, eta horrek adierazten du ze mailetako afizionatua izan zen Ibai Azantza. Junior mailan lortu zuen hori. Junior mailako Espainiako txapeldun izan zen erlojoaren kontrako saioan, eta gero afizionatu mailan ere oso maila honean ibili zen. Zerren sarian esate baterako 2. postuan ere sailkatu zen, pasa eta lehendabiziko urtean, eta ja 2024 urtean afizionatu mailako probak eta estagiar ere ibili zen. Juan Jorozek berarengan konfiantza izan zuen, Naparroako txapelketa irabatzen beste erlojoaren kontrako saioan, juniorretan eta afizionatutan erlojoaren kontra bakarka oso ondo moldatu izan zen txirrendularia izan zen. Horlan 3. ere bai. Pelotea ikusten ari garela, esan behar. Hor pelotean dola, Modern Adventure taldea, Pro-Team mailako egitura da, 2. mailakoa, eta horren bultzatzailea da ardura du nagusia Jorge Incapié da. Lamsastronekin, hor Josep Postalen hiri izan. Trombera ere. Atzetia da, bizta? Bai, hori da. Hor badakizte gertatzen da. Hau talde hori da, gorri duna. Hori da, gorriz dagoen hori. Eta urtean Worldtourrean etapa garaipena ere lortutako taldea da. Armstrong hor atzean dago, baina itzalian egon beharra dauka azken batean Armstrongek oso izen txarrarekin amaitu zuen txirrendularitza profesionala, zigortuta eta mundu guztia begitan hartu zuen. Eta horren bestez, debekuak eta horrelako kontuak besterik ez ziren zabaldu orduan bere garaian Armstrongen kontra, baina txirrendularitza maite du, txirrendularitza barruan darama, eta beti txirrendularitzaren inguruan jarraitu izan du, bai zikloturistekin eta han eta hemen munduan barrena aldien behin halako zirkuito batzuk eta eginaz, podcast bat ere badu, non bere iritzi ematen duen George Incapié, Johan Brunel, Bradley Wiggins, Jan Ullrich, horrelako solaskideak hartuta, eta orain bat talde hori babesteko edo talde horren ekimenean hor dago itzalean George Incapiérekin batera Lance Armstrong bera ere. Zaren buruan ikusten ari garena Simone Zanini da italiarra, Aztegiko taldeko ziklista da, baina hauek izaten dute aukera aurrelako lasterketetan parte hartzeko Worldtourreko taldearekin, eta aurten ondo aritu da, baditu Girinoan 2. postu bat, etapa batean, eta gainera hori gutxi ez, eta iterako txapelketan 9. tokian amaitu zuen, gazte mailan, 23 urte azpiko txapelketan. Milano Torino parte hartu du aurten, lehen taldearekin gainera amaitu zuen proba, Euro 25. tokian amaitu zuen,
eta egin ditu bai, beste lasterketa batzuk, lehen taldearekin, Murtziako itzulia egin zuen, Sardiniako giroa ere, beraz esperantza badute, Simone Zaninirekin, 22 urteko gaztearekin, Baresekoa da, Simone Zanini. Eta argi ditu gauza gaur, Astanak. Simone Zaninik oso badu, hemen Euskal Herrian jende asko ezagutuko duen, Stefano Zanini. Euskal Herriko itzulien eta etapa garaipena lortutakoa izan zen, oso badu, Simone Zaninik, Stefano Zanini. Astana taldean, bera gainera zuzendari lanetan dabil, garai batean Ital Bonfikan, abigaren Geuisen eta urterik onenak mapei taldean eman zituen Stefano Zaninik, eta garai batean erdi txantxan ere esan izan genuen, Gasteizko hiriburuko, Gasteiz hiribidari Stefano Zanini izena eman beharko zitzaiola hainbat alditan bertan garaipena lortu zuen, eta Frantziako turren etapa garaipen bat Parisen, hain justu, eta Italiako giroan 2 etapa garaipen lortu zituen Stefano Zaninik lortuak garaipenak zirela eta. Eta hemen, lekuko hartu dio, Modern Adventure taldeak Astanari, Modern Adventurek talde politak harri du, hemen da, Izan Jaiterren anaia, Leo Jaiter, bere sasoian etorkizun handia zeugan ziklista, utzi egin zuen bolada batean ziklismoa, eta orain hemen da berriz, bueltan Modern Adventure taldean, ingelesa, eta benetan talde politak harri du, hor dira Stefan de Bot, Hegoafrikarra, aipatutako Leo Jaiter, Cole Kessler, Byron Munton, benetan aukera ikusten du hor, Modernek gaur nabarmentzeko Leo Jaiterrekin zerbait egiten nahi izango dute. Leo Jaiterren adibidea uste dut Alfonso Osona dela azaltzeko, nola Leo Jaiterrek presioarekin arazo batzuk izan zituen. Uste dut orain talde apalago batean eta egitasmo xumeago batean, txirrindularitzaren hori jorratzen jarraitzeko aukera ikusi duela, baina nolabait fokoak eta arreta beregan jarri zenean beste asko bezala presio horrek uzkurtu egin zuen, bera egin arazi zion eta halako zurrunbilo ezkor batean sartu zuen eta ezin izan zuen bere mailarik onen eman, baina ikusten da oraindik txirrindulari izateko gosea eta nahia baduela eta talde apalagoan eta hainbeste foko hori gabe eta itzaletik bere bidea egiten jarraitu nahi duela. Bai, gaurko ziklismoa gogorra da, eta horrek gero orainari izaten du. Hor, ondo usten diote tarteari buruan doazenek, eta aipatu behar ere, gazteak aipatzen ari gara, eta epoldentoi honetan Marco Freire ari dela UAE taldearekin, Oskar Freire esprinterra izan dagoaren semea, 20 urterekin ari da hor. Gazteiko taldean eta hor aukera du gaur profesionalekin edo kultur mailako taldearekin aritzeko. Gizon bizkorra da, baina uste dut abizenaren zama somatzen ari dela. Txirrindulari handi izandako beste txapeldun handi batzuen semeek batzuetan arazori izaten dute. Tradizioaren eta abizenaren zama eraman behar izaten dute, eta Marcos Freire bere aitaren itzal horretan ibilia da, eta horre bere abantailak eta bere desabantaila ditu. Abantailak nolabait ere zerbait egin ezkero, askoz ere ezagunagoa zara, eta aitaren nolabait ondarea dela eta errazago izan dezakete profesionaletara pasatzea, baina gero aldi berean mundu guztiak arreta gehiago jartzen du, kritikak ere behar bada zorrotzagoak egiten dituzte, eta norbera ezkortasun baten erortzeko arriskua ere handi xamar egon daiteke, eta uste dut hori dela Marcos Freireren kasua. Bera junior mailan eta oso ondo ibili zen, baina lehen urtean ja UAE taldearen aztegiara pasazenean ja nazioarteko probetan ez da hain ondo ibili. Eta oraingoz, naiz eta orain UAE taldearekin korritzen ari den, aztegian jarritzen du eta ikusiko dugu inoiz Worldtourrerako aterik zabaltzen zaio. Lasterketa abaltzizketara bidean da, hortxe aldapa gora dagoeneko berriz ere lekuko hartu du Astanak. Eta instante batean ja 15 segundura, aldea, erritmo aldaketa horretan.
kontrolpen eraman du Jaten dio iesaldia pelotoiak. lasterketak, bazekien hemen erritmoa bizitu ezkero Eta eroria, Euskaltel Euskadiko bat erori da, hankaz gora joan dira Iruzpalau, Beste batzuk trabatuta gelditu dira eta orain horiek komeriek izango dituzten erritmoa asko bizitu da eta pelotoi buruan. hortxe bizitu du Astanak. Hasieratik darama hor buruan. Diego Luis Azkaroniren taldeak orain txarrapatuko ditu Kitxo bost iesaldia, hauek, eta amaitu da beraz iesaldia laugarren itzulian, kitxo iesaldia baltzizketan gora. helmugatik 58 kilometrora amaituko da beraz iesaldi saiakera hau. Eta baltzizketa ez da luzea, 3 kilometro eskaz ditu, bataz besteko menditzeneko zazpikoa da, zenbait hartetan hori baino gogarrago ere bai, baina erritmo bizian igota min ematen duen igoera da, zalantzarik ez. Bai, eta lagorren aldia da igotzen ari direna, eta horrek ere eragina izango du. Hor bizitzen ari da ritmo Astana. Dagoeneko bilbildoaz pelotoian ziklistak, baina luzatu mandio bai. Astanak multzo nagusiari hortxe profila 3 kilometroko igoera da, abaltzizketakoa, batez besteko penditza 7,4koa, beraz badu hor penditza, min egiteko moduko penditza badu, laburra izan arren igoera, eta hor ikusten dugu, Jaikokoak ere adi, Movistarreko Tesfazion ere hor da Eritrearra aurrean, beraz ematen du Jon Barrenetxa izan daitekela beraien apustua gaur, edo formolo. Tesfazioan berak ere, Jon Barrenetxa bezala, maiatzean garaipen bat lortu zuen, Dunkerkeko 4 egunetako etapa batean nagusitu zen, Eritrearra. Eta ematen du, talde ez aldatuko duela datorren urtean, Tesfazionek. Hortan du, trato amaiera, Asmaran jaiotako gizonak. Hor, 4. postuan ikusten duzuen Movistar taldeko Beltxorrek. Eta apurka goi mailako taldeak aurreko postuetan jartzen hasi dira. Asko mehetu da, luze darama eta etenak sortzen bai. Hor atzealde horretan aitin txiki batzu sortzen ari dira. Hemen aurrealde honetan esan daitzakegu, 40 bat gizon behintzat erritmoari eusteko moduan dela. Direla, naiz eta bakarren bat eskuinera edo ezkerrera zabaltzen ari den erritmoari biziegia iritsita. Hortxe duzue abaltzizketako igoera. Azken aldian Euskal Herrian sofritu dugun beroaldiaren ondorioak ere bistan direla. Bazterrak gorri daude. Gorri daude, bai. Landak gorri. Eskertuko genuke euri apur bat. Arratsaldean egitekoa omen da. Zenbait lekutan behintzat. Erritmo bizia jarri du bai. Astanak eta hor animak jasotzen ari dira errepide bazterretik urte baitira Euskal Zaleak. Zer huts egiten. Abaltzizketa pasata, eta Ordiziako helmugatik pasata, azken itzunean sartuko dira, eta erabakigarrian. Horre txiro guztien arabera, azken igoeran erabaki daiteke. Zelaian hemen ikusten dugu igoeran erritmo gogorra jarrita ere, Astanak ez duela haustura handirik eragiten. Beraz, ordekan egia da mugimendua sortu ezkero hausturak ez direla beti indarragatik egiten, baizik eta atzean norbait gelditu eta akordiorik ez sortzeagatik horrek askotan gehiago erabakitzen du indarra bera baino, indarra erabakitzeko lekurik aproposena biztan da aldapa da. Eta zelaian mugimenduak eta izango dira, baina Astanaren lotura lanerako gogo hori ikusita, non eta beraien txirrendularien bat, iesaldietan sartzen ez den, uste dut azkeneko igoera izan daitekela erabakigarria. Eta hemen garbi dagoena da, hasiera-hasieran esan duguna, irudi honekin ikusten da, lasterketa, kasu honetan lasterketa buruan eta pelotoi buruan, ze taldetako txirrendulariak doazen. Danak
Ulturrekoa dira. Danak salbuespenik gabe. Astana, Jaiko, UAEkoak pixka bat atzera xeago, baina denak ere hor, eta baita Movistar ere. Hor, garbi ikusten da lanerako eta gero segurazki sailkapenak ere hala erakutsiko du, diferentzia handia dagoela Ulturra eta bigarren mailako taldeen artean. Bigarren maila eta hirugarren mailako ere badira, beraz, asko zer handiago, beraz, eta hor, claro, jasotzen ari dira ziklistak, abaltizketan gora, hortxe, lehia bizia, espero dugu World mailako taldeen artean. Barun dena lehiatzen baita, eta hemen atzean geratzen ari dena Ludovico Melano da Astanako gaztea, 19 urte besterik ez ditu. Ludovico Melanok bigarraipen baditu. Egun, malagarren tokian da utzi den rankinean, sailkapenean, Orker Farmoko Unai Iribar atzean geratzen justu, bai. Bai, erritmo hori zindi eutxi Unai Iribarrek. Altuerako konzentrazioa eginda da bera, denboraldiko bigarren zatia prestatzeko, altueratik etxi berritan batzuetan, ez beti, baina batzuetan txirrindulariek halako neke bat edo estres moduko bat sentitzen dute. Altuerako konzentrazioak gerora, onurak utzi aurretik, eta behar bada hori izan daiteke bera atzean gelditzearen arrazoietako bat. Bera mailarik onenean dagoenean, horrelako taldetxoetan erraz ikusten dugu. Eskertzeko da, World Tour mailakoen jarrera horrenako lasterketetan. Lasterketa txikiak izan arren, World Tour mailakoak ez diren arren, hor jarrera hori erakustea benetan txalotzekoa da, eta hor garaipin gozarekin aritzea benetan eskertzekoa da. Hortxe duzue, multzo nagusia asko mehetu da, etenak sortu dira abaltzezketan gora, eta luze darama Astanak orain abaltzezketatik gaintzarako bide hartuko dute, gaintzako muinoa igoko dute, aldapa laburra, 3 kilometrokoa, 1,2 baina baditu hor, zatiren batzuk gogor xamarrak. Eta beraz azken itzulian sartuko dira Leicester, eta hor hasiko dira mugimenduak. Hau atzekaldea duzue. Pelotoiaren atzekaldea hemen burua berriz. Andona egiten ari dira. Astanakoak errematea eman beharko diote. Lan hau biribiltzeko. Bai, bestela lan asko eta sari gutxi izango lukete. Baina erne horrelakoetan, gainera geuk bezala eurek ere aparteko referentziarik ez daukate, eurek euren buruaren ezagutza besterik ez dute, beraien txirrendulariek ze lan egin duten eta ze sasoi puntutan ailegatu diren, baina aurkarien berri ez dute. Aspaldian ez da lasterketarik izan eta horregatik batzuetan norbera oso ondo dagoen ustearekin jokatu, lasterketako gortu eta gero esprintean edo dena delako egoeran aurkariren batek ere aurrea hartezake. Horregatik batzuetan nik iristen diot bat favorito nagusi nabarmen ez denean ekimena norbera bakarrik hartzea arriskutsu izan daitekela. Hor Astana taldeak beste batzuen kolaborazioa ere topatu dezake, azken batean ikusten denez beste batzuk ere antzeko interesa dute eta. Astana horra aurrean ikusten ari garela baliatuta, zurrumurrok diotan ez, datorren urtean bertara itzuliko omen da Alexander Blasov. Red Bull burako errusiarra, bere etxera botatuko litzateke, Alexander Blasov. Urare zerbait itzali eginda, gaztetan oso maila honean zebilen eta orain morrontza lanera mugatuta dabil, errusiarra. Eta zurrumurruen fitxaketak direla eta hor aipatu genuen, eta Red Bull taldeko gizon bat aipatu duzunez, Red Bull taldeko beste bat aipatuko dugu. Orain entramentuetan Espainiako buelta prestatzen ari den Primoz Roglicen inguruan badirudi Pinarello taldeak ere eskaintzaren bat egin diola eta aurreko batean Bahrein aipatu zen, orain Pinarello aipatzen ari da. Pinarello taldea ikeragarri sendatzeko asmoa du. Paul Seixasi ere 13 milioi jarri omen dizkio mahai gainean eta Paul Seixasek turra amaitzen denean eskaintza guztiak entzun eta ondoren erabakiko omen du Decathlon taldea
ahaleginak eta bi egiten ari da egitura sendotzeko eta Paul Seixas kirol ikuspegitik ere gustora gelditu dadin, aspaldi esan zuen Decathlon taldeko Gazabak diru etzela arazo izango, beste edozeinek ordaintzen ziona ezetzik gehiago ere ordaintzeko prest ere bazeudela, baina hori guztia Seixasek eta Jon Alauka bere managerrak erabaki beharko dute turra maitu eta hori eztabaidatzen hasten direnean. Baina ikusten dena da behintzat, Pinolo taldeak Seixasi egindako eskaintzarekin, Roglic firmatzeko edo sinatzeko asmoarekin, Pitcocken taldeak eta Xabier Mikel Asparrenen egitura horrek indartzeko asmo sendoa duela. Argi dago Pinarelok diru arazorik ez duela, Mauro Smithi eskainitako kontratua ere, ez da badespadakoa, 3 urterako, eta ez dakit 3 milio, bizpe 3 milio, Bai, ez dakit seguru, bi izango ziren, bai. Atzo 3 aipatu genuen, baina 3 urterako uste dut 2 milioi euroko kontratua. Bai, ze 3, eta kigula bintzat, orain dela gutxira arte, Wout van Aertek, Pitcockek, Mati van der Poelek, gutxura bera, ingurumari hori kobratzen zuten eta Mauro Schmitzentzat uste dut 2 ere ondo ordaindutako kontratua dela eta 3koa gehitxokoa izan daitekela. Taldea indartzen, jarraitzen du Pinarelok hemen bien bitartean, Astanak buruan jarraitzen du. Ez dio inork lekuko hartu, lehen momentu ematen geldialditxo bat ere egin dute, atzera begiratu dute, inork ez die lekuko hartu eta hor jarraitzen dute, Esango nuke Alfonso alde batetik beste taldek ere garbi ikusi dutela, Astanak ekimen oso sendoa duela. Ez duela inoiz zalantzarik egin lanien aritzeko eta horregatik esango dute, hauek azken batean beraiek lan egiten baldin badute, guk ez daukagu zertan nekaturik. Baina horrelako batzuetan gertatzen da, talde bat hain sendo lanen ari direnean besteak eskuak igurtzitzen aritzen direla, eure lanik egin gabe gero garaipenerako aukera berdintxua izan dezakete eta. Hor izango ditu bi aukera, Astanak Eskaronirekin eta Ulisirekin, eta urtetik joan nahi badu, hor izango du, Guillermo Tomas Silva uruguaitarra. Eta gorri dira. Txindoki, anatzean dela, bai, tontor dotorea. Bai, uxe. Goierriko Mattenhor, Txerbina hor dago. Peletoiaren atzekaldea duzu hau. Hortzi dira Jusom, Alain Jusom, totaleko ziklista eta Bulalot taldekidea. Ezkerretara Melano, 31 dosalarekin Astana taldeko gazte dutela. Bizgodo da, Total Energies taldean hemen, Ordizian, Estaturrean, Frantziarra. Eta hemen mugitzen ari da Caja-Rural da. Hortxe, Sagarrondoa astintzen ari da Caja-Rural. Gaintza hauxe da gaintzeko muñoa. Eskailera moduan Abatzizketa eta Zaldibia lotzen dituen errepidetik gaintza herrira eramaten duen bidea, 3 kilometro eta 3 metro. Lehendabiziko zatiak gogor xamarra, gero atxeden aldia, beste koskatxoren bat, eta zatiri zahalena, seguraski metro gutxi batzuetan, baina 100 metrotan, tartekatutako 100 metrotan, uneko 9 inguruko zailtasuna da. Hor ikusi dute, goruntza egin eta orain berriro garapena luzatu du, hain justu ere gainberako tartea egokitu zaio, abiedura asko haziko da hemen, tartea ere handitu egin duela ematen da, eta aurki berriro beste koskatxoren bat etorreko zaio. Hor tropelari ez ezik buruan ahaleginan da bilen txirrendulariari. Zen bat aziden egitura Caja-Rural taldea aurten lehen aldiz, 28 urte eta gero. Hortzea bueltan turrean eta hemen hor izan ere protagonista izaten ari da Samuel Fernández. Hor jodu aurrera Samuel Fernándezek, 22 urteko ziklistak.
Asturiarra. Herrira orantxe ailegatu da. Eta ura zeharkatu eta Jatxera sigisagatxua tekniko izango du. Zaldibia eta Ordizia lotzen dituen errepidera ailegatu bitartean. Garapena luzatu, bizikletaria abiedura emateko sprint txiki batekin. Eta horti berakoan zuzengunetan pedalkatu eta bihurgune ailegatzen denean etzan egin eta bihurgune ahalik eta azkarren hartzeko ahalegin egingo du Samuel Fernandezek. Afizionatuta badu garaipen eder bat izerren, Ronde Izagen, bertan Lenny Martinezi gainindu zitzaion, Samuel Fernandez, Asturiarra. 2022ko kontua dira, buruan ailegatu zen, handik 11 segundura Lenny Martinez. Gaur egun turrean dabiltzan Abel Balderson eta konpainiarekin batera. Beste urtebeterako kontratua du, 27 sinatuta duka. Txirrendulari borrokalaria da, Asturiarra, Pola de Siero herrian jaiotakoa. Tartetxo egin du, jaitxiran da. Gaur hori da Kajarroareko ziklista. 38 kilometro falta dira helmugara iristeko. Ondo zuzendu du, Jatxeran jaio dabil. Ja, aurrez ere jetxia dutenez, eta ez behin bakarrik, aldez aurretik beste iruten ere jetxi dute eta horren bestez jetxiraren ezaugarri tekniko eta xehetasun guztiak oso ondo hartuta eta memorian ondo hiltzatuta dituzte. Horrek asko laguntzen du birguneak eta nola hartu behar diren asmatzeko garaian. Sekinen jarraitzen du Samuel Fernandezek. Eta urtean bere herriko, bere lurraldeko buelta, bosgarren postuan amaitu du, Asturiasko buelta. Tartea egin du, 28 segundora eraman du. Oso ondo ari da jaisten. Oso ondo. Atere beldurri gabe sartzen da bihurgunetan, bihurgunea edo errepidearen zabalera oso ondo baliatzen du alik eta gutxie moteltzeko, barrenetik sartu eta zabalera, errepide bazterreko beraxka horiek ere batzuetan orraztu egiten ditu eta uste dut Jatxera bikainari dela egiten. Horrekan gero izango du lana egiteko Orrizarako bidean. Minutu erdira eraman du tartea. Hemen itxira zizagatxua eta teknikoa dute. Gaintzan behera. Lipovitzek irabazi zuen Esloveniako turrean, 6. postuan salkatu zen etango etaparik gogorrenean, Kranjska Goran amaitu zen hartan, urere Florian Lipovitzek eraman zuen 2. pelitzari izan zelarik, Samuel Fernandez 5. postuan salkatu zen igoeretan eta oso ondo moldatzen den gizona da. Euskal Herriko itzulean izan zen, baina Eibarko etapan 77 kilometrotan lasterketa buruan taldetxo edo iesaldi batean ibili arren, gero biharamunean eguraldiare halakoa eta Bergaran ezin izan zuen amaitu aurtengo ekitaldia. Zazpiko polita, atera du gaur Kajarruralek, Samuel Fernandezekin batera hor dira, Julen Arriola Bengoa, Joan Bou, Alex Díaz, Joseba López, Francisco Peñuela, Venezuelakoa, eta Gorka Zolarrain. Orantxe da zelaigunean, Kajarruralen hemen zailduko zaio apur bat hor. Horrezkerretara hartu ezkero Zaldibirako bidea dago, eskuinetara, Ordizia. Horrekan Astanak bakarrik jarraitzen duen lanean edo beste talderen bat sartzen den hor elkarlanean. 32 segundoko tartea du Espainiarrak. Hortzi da Astana mugitzen ari da, atzetik UAEko bat atera zaio, aurrekoan
Eskretel eta Laingen mugitu dira. Hor da Burgoseko ziklista hemen bien bitartean Samuel Fernández. Errepideak gainera Torkio garapena ondo mugitzen ari da. Errepidearen ezker aldean, haizeak ahalik eta gutxien joko duen une horretan, baina pelotoiaren mugimendua oso azkarra izan da eta horrelako eraso kolpekin abiadura ikeragarri bizitzen dute. Eta gainera Torkio Burgosko txirrendulari hau. Pelotoia begibistan ditu gainera eta uste dut hemen berriro abaltzizketako igoera hasi bitartean horrelako erasoak izango diren arren pelotoia moldatuko dela. Saiakera horietana kontrolpean izateko. Oraintxe pasako dira laugarren aldiz Ordiziako helmugatik, eta arteko helmugatik urrengoa jadanik helmuga izango da. Eta hementxe bat egin du Burgosekoak Samuel Fernandezekin. Azken batean Ordikako kilometro hogetarako 3-4-5-6 lagun hobeak bakarrik ibiltza baina. Bai, horrekan laguntza behar da. Lau bizton elkartu ezkero pelotoian lirateke askoz ere gehiago izango lanean arituko liratekenak. Eta horregatik pelotoiari min emateko gutxienez laukote bat, boskote bat ezinbesteko izaten da. Hortxe, helmugatik pasako dira, gainean dute pelotoia. Bertan dute bai, multzo nagusia, 3 segundora. Eta hortxe, pasada orain, pelotoia azken itzulian sartu dira beraz ziklistak. Eta 33 kilometro falta diren une honetan, guk bigarren etena egingo dugu iragarkientzat eta berehala izango gara zuekin. A ese mayor nos ha alegrado dos ciclistas asturianos, Cabeza de Carena, Hugo de la Calle, también que conoce lo que es ganar, también aquí además, en territorio vasco. Esto es con esa victoria que recordamos de Hugo de la Calle, de hecho, en Aina de Chavaleta. Esto es en el campo de la categoría junior, también que destacó como campeón de España sub-23. Venga chicos, todavía estamos con margen suficiente para lograr contactar, pero ya sabemos que a estas alturas de la competición es muy complicado, ¿verdad? Este grupo que pueda alcanzar. Samuel Fernandezekin bat egin duena Burgosko Hugo de la Calle da, hortxe lanean ari dira, gainean dute pelotoia, baina oraindik ez dituzte harrapatu. Horrekako lanean ari dira Burgosekoa eta Kajarroalekoa. Eta atzetik dator bizi-bizi pelotoia azken itzulian sartu da, dagoeneko lasterketa, abaltizketa eta gaintzaigo beharko dituzte helmugara iritsi aurretik. Hor, abaltizketa gaintzan gora jo du aurrera Samuel Fernandezek, etxirenen ostean, hor, itxetxe zaio gurpilean
Hugo de la Calle, Burgoseko ziklista, eta hortxe ari dira biak elkarlanean. Tartea egiten ari dira. Erdiko errenta dute uneotan, baina zail izango dute pelotoia ustekabean harrapatzea. Hor de la Calle. Hugo de la Calle. Bizi aritu da hor. Itxieran. Bat egin du Samuel Fernandezekin. Horrari dira Abide Txabarriren biak Burgosekoak protagonista izaten. Atzean orain erantzukizunan nortzartzen duen. Teorian hor Astana taldeak edo UAE taldeak lan egin beharko luke. Aurreko itzulietan Astana taldea bera izan da beti pelotoi buruan aginten makila ezarri duena eta orain zirt edo zarte egiteko garaia ailegatu zaie. Lehen lan egiteak hutsaren balioa du, orain lasterketaren egoera kontrolatzez bada eta gero gainera aldela errematerako inor ez baldin badago, baina lehen aipatu dugu bai Guillermo Silva, Giroen etapa garaipena eta lidertza eraman zuen txirrendularia, Eskaroni beti oso gizon borrokalaria urten 3 garaipen eta Ulisi urtero 16 urtetan jarraian beste inork ez bezala beti etapa garaipenen lortu duen txirrendulari italiarrare hor dago talde horretan 2 aldiz aurreneko 10 postuetan sailkatutako gizona da italiarra 4. eta 6. eta Astanarekin batera orain UAE taldeak ere aurreko urtetako joerari jarraipen eman nahi dioekin kontu aurreko urteetan. Mark Hirschi, Jan Kristen eta Igor Arrietarekin garaipena lortzeaz batera iaz podiuna era bat eurena izan zela. Arrieta, Del Toro eta Morgadorekin, beraz hor bat egin dute bi talde handi hoien nahiak, UAErenak eta Astanarenak. Morgado aipatu duzula, aurten ez da Antonio Morgado iaz nabarmendu zen, baina aurten bera egin du Portugaldarrak. Zatera kontu, Alfonso, askotan eta denetareko adibidea daude. Ezin dugu horretan ere erabat teorizatu, baina txirrendulari gazteek pasa berritan sekulako maila ematen dute eta gero gora egitea kosta egiten zaie. Eta Antonio Morgado da horren adibidetako bat. Berak lehiatu zuen lehendabiziko Flandriako turrean lan egin eta 4 edo 5. postuan amaitu zuen lasterketa. Eta geroztik, pisuarekin eta alako gora bera batzuk izaten ditu, uste dut sekulako motorra duela, baina motor hori behar bezala leundu gabe daukala ematen du oraindik Portugaldarrak. Portugalgo txapeldunak. Ikusiko dugu gaur nola moldatzen den Portugalgo txapelduna iaz 3. zerkatu zen Ordiziako helmugan. Horari dira orain UAEkoak eta Astanakoak iezaldia harrapatu guran. Nietu erditik 22 segundora jaitsi dute errenta. Astana ari da egun osoan zehar lanean. Eta ikusiko dugu errematea ematen dion egunari ondo eusten ari zaie Hugo de la Calle eta Samuel Fernández. Horrekako lan horretan Hugo de la Calle 22 urteko gaztea Isolmendeko turrean ondo aritu da urten, 15. amaitu du, baina ia azken 3 etapetan, aurreneko 10etan amaitu du Hugo de la Calle. Balkarren berri badute, Samuel Fernández 6. izan zen Esloveniako turra hartan, beraz bakoitzak ze pedalkolpe duen, ze ezaugarri fisiko eta nola jokatzen duen aski badakite. Lasterketa buruan 22 segunduko abantailarekin doazen bi gizon horiek, baina pelotoia orain doan bezala ikusita, lehen ikusi dugu aurreko itzulian iesaldiak inguru marionetan 40-45 segunduko aldea eta hortik gorako ere izan duela, baina gero amezketara gerturatzearekin batera eta zer esanik ez, zabaltzisketan gora biatzearekin batera, dide batean aixe erraz handio diferentzia pelotoiak iesaldiari eta uste dut orain honetan ere antzeko zerbait gertatuko dela, izan ere orain UAEk eta Astanak
nolabait esateko, hor dituzten gizonek aulenak jarri dituzte erreleboka, eta gero indartsuenek erantzukizuna hartzen dutenean, eta segurazki erasoren bat edo beste jotzen dutenean, erraz gerturatuko dira burura. Sartu da lanean UAE. Hemen hor jarraitzen dute buruan Samuel Fernandezek eta Hugo de la Callek, Burgosek 7 garaipen daramatza urten. Gehienak herrietako txapelketak irabazita. Ondaritu dira biak ala biak Esloveniako turrean. Kajarroalekoa zein Burgos taldeko ziklista atzera begirari da. Hugo de la Calle gerturatzen ari da pelotoia. Beste erritmoa jarri dior UAEk. Bertan dute jadanik multzo nagusia. Ez dute itxin nahi hauek. Hor behar bada, Ken Farmak eta Euskaltel Euskadi taldeak iritzi dute ikusita UAEk eta Astana taldeak zeinen estu lotu duten tropela eta ez dutela aukerarik emango iesaldiak eta behar bezala gorpuztu edo gauzatzeko. Eta behar bada, erabaki horrek eragin du eurek mugimendu hauetan parte ez hartzea, baina bestelakoan Caja Rural eta Burgos eta mugitzen diren lekuetan, beste lasterketa askotan, Euskaltelgoak eta Ken Farmakoak ere ikusi izan ditugu eta gaur protagonismo apaltxeagoa ari dira izaten. Lehen Ibai Azantza iesaldian sartuta Ken Farmak izan du ordezkari bate buruan, baina Euskaltelez lehengoan eta oraingo mugimenduetan ere jokorretan sartu gabe gelditu da. Benetan ez du ikusi, Maillot Laranja gaur. Pena da etxeko lasterketan ez ikustea. Eta horrondo antolatuta doa UAE. Zerbaitegatik da, munduko talderik onena UAE. Nahieran dabil, eta gaur nola maitzen duen Norrizako klasikoa UAEk azken 3 ekitalditan bera izan baita irabazle. Hor gailendu dira azken 3 urteetan 2023an Hertzi, 24an Jan Christian eta Iaz, Igor Arrieta, gainera aurreneko 3 postuak eskoratu zituen UAEk. Bigarrena Del Toro izan baitzen, 3. Antonio Morgado. Bi talde daude horragintean. Worldtourrekoak 4, baina buru-buruan lanean ari direnak bereziki bi Astana eta UAE taldea. Pelotoia luz eginda daramate, eta Jaikok eta Movistarrek enbesteko indarrik ez dute ikusten, eta horregatik ez dute parte hartu horregatik, eta behar bada UAEk eta Astanak ere erritmo oso bizia jarri dutela, eta ez dute ikusten bat ere beharrik pelotoi buruan lanean eta aritzeko. 14 segunduko diferentzia utxearen urrengoa da, jakinda horratzean ze txirrendulari dauden, arestian aipatu ditugun favorito denak inguru horretan dira, bai Movistarko Jon Barrenetxea edota Formula edota Tesfatxion, baita Silva, Eskaroni eta Ulisi ere, eta gero hor daude UAEkoak, bereziki Igor Arrieta, iazko garailea, eta Morgado, Portugalgo txapelduna, iaz 3. izan zena. Alegiatik pasatzen ari da lasterketa orain. Hor eusten ari dira Samuel Fernández eta Hugo de la Calle. Atzean elkarranean ari dira UAE eta Astana. Hor behin harrapatuta, gero abaltzizketan gura ere zalaparta izango dugu. Zagarrondo astintzen saiatuko dira. Eta ondo antolatuta duaz bai UAE baita Astana ere. 10 segundora ekarri du. Tartea, pelotoiak. 22 kilometro besterik ez, helmugara iristeko. Abaltzizketa joko dute aurki. Gero horre izango dute zain.
gaintzako muinoa. Orain goruntzeko joera da, sasiordeka. Hauxe da sasiordekaren definizio peto-petoa. Hor garai bateko nazional bat utzi dute orain alde batera. Eskuinera hartu dute. Hor ezkerretara altzoko bidegurutze badago. Hortik kilometro batera altzoko beste igoera bateko bidegurutzea. Baina orain hauek doazen bide hau. Orain zelai-zelaia da, baina behin altzoko bidegurutze hori atzean utzi eta amezketarako bidea sasiordeka peto-petoa da. Euneko bat, euneko bi inguru mari horretan, denbora guztian, uraren kontrako noranzkoan beti gora pixka bat gorako ukitua duen bidea dago hemen. Azkar joan nahi izan ezkero antzematen dena. Lasai joan da oso eramangarria, baina esfortzu oso muturra eramaten baldin bada, zinez nekagarria. Dugu Burgosek 7 garaipen lortu ditura urten, 4 ordea Kajarrualek, maila onekoa gainera Kajarrualek lortutakoak. Juri Leitauk 3 eman dizkio, eta bestea laugarrena Sebastian Berwickek, australiarrak, Turkiako turra irabazita. Berwick datorren urtean, Pinarelon, hariko da, Jan Castellonekin batera, bere taldekidearekin batera. Luze daramate pelotoia. Bai, horrez dago inor, aldamenean jarri eta berriketan asterik. Auskoa bero daramate. Edur altua. Abaltzezketara iristeko 5 kilometro falta dira. Hortxe utzi dute, altzorako igueraren bidegurutzea eta orain ja errepideak nabarmenxiago goruntzako ukitua izango du. Gauza askorik ez, baina abiedura honetan antzemateko modukoa. Eta nola ere, babesean doanak abantaila handia izango du hemen buruan ari den Laengenekin alderatuta. Honek haize guztia berak jango du. Eta hor 40 kilometro inguruko abiaduran hori antzeman egiten da. Asko antzeman ere. Bere ibilbidean zenbat haize janduen Laengenek, Norvegiarrak, hemen amore mandu Samuel Fernandezek, maiaztu etxinai, Hugo de la Callek aurrera jarraitzen du, jarraipena eman nahi dio ahaleginari Burgos behatzeko ziklistak. Behir orain uziko ranking horren postu horri, 786 postuan dago. Ez da oso goi mailako postua, baina lasterketak aurrera eginala hor ikusten da aldi berean protagonismoa lortzeko maila hobea behar den txirrendularia dela. Lehen aldez aurretik ikusi ditugunak 2005, 2005, 2003 postu inguruan dauden txirrendularia ziren. Orain ja, 1000tik beherakoak, 700 ingurukoak. Beraz, datu hori berare Esanguratsua. Ba, esanguratsua da. Ez behar bada, bai badakigu puntuak eta lortzeko banaketa hori eta behar bada ez dela oso objektiboa eta gora bere asko daudela, baina zerbait adierazten duen datua da. Eta informazio hori gustatu zait, informazio hori ematea. Bai, horrek txirrendularia bera ondo ezagutzen ez duen jendearen zateta uste dut oso baliogarria dela. Horrek adierazten du bakoitzaren maila gutxi gora bera zein den, eta geuretzat ere, txirrendularia bezain sakon ezagutzen ez dugun kiroletan, horrelako erreferentzia batzuk uste dut oso lagungarri izaten direla, bakoitzak ze maila duen jabetzeko. Hortze ekinean jarraitzen du Espainiarrak, Burgos taldeko ziklistak. Aurten Espainiako buelta egingo du taldeak. Eta bere hitzordu nagusia izango da, zalantza barik. Atzera begirari da, gainean du pelotoia, baina ez du amore eman nahi. Horrekako lan honetan, bakarkako lanean. Horrepeko egiten ari da Hugo de la Calle. Eta ibilbideak osatzen denean, abidura izugarria handitzen du gainera. Hor ikusten da zelaigune hori harrapatu denean, bera makurtu ere egin da, orain berriro zertxo baitu ukitua goruntzako harrapatu du, aurki uhartera ailegatuko dira,
eta abiadura handitzen duenean nola makurtzen den, haizearen sarrera errazteko eta aerodinamika hobea lortzeko, eta aldiz zertxo bait goruntzeko joera nabarmentzen hasten denean pixka bat tentetu egiten da berare. Horreintxe da, tarte horretan, goruntze egiten duen tarte horretan, Hugo de la Calle. Hementxe, pelotoia, Astana eta UAE buruan, Astanari dagoki orain txanda 16 segundoko atzerapena darama multzo nagusiak aurrera egin du Burgos taldeko ziklistak. Eta hor, alegin betean ari dira, bai UAE baita Astana ere. Horrenik taldea, multzoa handia da, horra utxiko da, segurenik, abaltzizketan gora. Laingen sekulako lana egiten ari da norvegiarra. Laingen entzat horra maituko da mezketan lasterketa, Alfonso, eta ja abaltzizketan gora abiatutakoan, leheno bere aukeratxo izan du, mugimenduan parte hartu du eta lasterketa buruan ere izan da, baina orain ja beste eginkizun batzu jarri dizkio taldeak, bera baino gizon indartxoagoak badirelako, igotzen hobeto moldatzen diren gizonak eta garaipena hobeto lehiatu dezaketenak, beraz berak egin beharreko ahalegin guztia hemen abaltzizketako igoera hasi bitarteko 2 kilometro eskas horietan egingo du. Ja zuzengune horretan begibistan ere nabarmen izango dute Hugo de la Calle, anatzean Ugarte auzua ikusten duzue, aurrera xeo amezketa, eta horra hasiko da, azken igoera erabakigarria. Bosgarrena, eta erabakigarria hor agertu beharko lirateke favoritoak, lasterketa honetako favoritoak. Hementxe hor ari da egun osoan bezala lanean Astana. Ulisek aukera izango du garaipena lortzeko, esan dugu daraman denboraldi guztietan garaipen ematen lortu duela italiarrak, oraindik ez du lortu aurten, eta hori nahi izango du. 16 urte daramatza. Ez dago pelotoian beste inor 16 urtetan gutxienez bere palmaresari garaipen bat erantsi diona. Bera profesionalta pasa eta berehala hasi zen garaipena lortzen, junior mailan eta artista izan zen, Diego Ulisi 2 urtetan jarraian munduko txapeldun, afizionatu bikaina eta profesionaltan zer esanik ez. Non ez du garaipenen bat Diego Ulisik, leku gehienetan bere sinatura utzia du, aurten eskutsi dago, oraindik profesionaltan jarretu nahi du, txirrindulari beteranoa da. Eta behar bada ez garai batean goi mailako probetan, baina oraindik ere ordizia eta antzeko lasterketetan zein partaidetza duen kontutan hartuta, garaipena erdietxi dezaken txirrindularia da Diego Ulisi, eta gaur ere uste dut bere indar eta jakituria guztia horretan erabili nahiko dituela. Abaltzizketako igora astearrenean harrapatuko du pelotoiak Hugo de la Calle. Egin du bere alegintxoa Espainiarrak, eta abaltzizketan gora harrapatuko du multzo nagusiak Burgos taldeko ziklista luze darama Astanak pelotoia. Eta zer eskaintzen digun azken igoera honek. Favoritoak ikusteko aukera izango dugu hor segurenik. Aurreko igoeretan parekotasuna izan da. Erritmoan igo dute, eraso oso bortitzik jo gabe, uste dut kasu honetan erasoak eta izango direla. Hor igotzen bere burua jaiotza duten gizona behintzate mugimendu sortuko dute, aurkaria probatuko dituzte, behar bada lehendabiziko erasoa ez da erabakigarri izango, baina aurkariak zertan diren aztertu nahiko dute behintzat. Eta ben begira Laingen, bere azken ahalegin oso bizi egiten ari da, eta bere taldekideak gurpiletik eratera ditu, eta hor aurki potxe eginda geldituko da, eta bazterrera egingo du, oraintxe bertan. Hor bazterrera egin du norvegiarrak, eta bere taldekide batek hartu dio lekukoa orain. Hementxe dira UAEkoak hartu dute aginte makila.
abaltizketako azken igoeran. Desfatxion lehen bezala ondo kokatuta, bere gurpilean Diego Ulisi, Astana taldeko txirrendulari hori, zertxo eta atzerago iazko garailea, Igor Harri eta ikusten dugu. Bai, eta Kerfarmakoak ere aurrera joan dira. Hor dira, Uaekoen atzean. Eremo oso bizi jarri du Uaek. Hau izaten da gero teorian gizonek indartsunak, erritmo aldaketa bortitza egin eta aurkaria menderatzeko talde askok erabakitzen dutena. Erne Jaikokoa. Jaiko Sagarrondo astintzen ari da. Ez du hor, danak batera joaterik nahi Jaikok. Astindu nahi du, eta astindu ematen ari zaio Jaiko lasterketari. Bizi atera da Jaikoko ziklista. Hortxe tartetxo agindu. Metro batzuk hartu ditu. Pelotoitik hirukote bat nabarmendu da bere atzetik. Eta zenbat metu den multzo nagusia pelotoia. Eta nabarmena izan da, aurreneko 20 postuetatik atzera. Gizonek indartsuena ja nabarmentzen ari dira eta almena duena behintzat horrelako erasoei erantzuteko garaia iritsi da. Hortxe dira aldapagora Kobi de Preto eta Double ditu gaurko. Bizi doa aldapagora. Esan dugu David Preto txinpartadun ziklista da. Kobi Uen aritutako italiarra. Taldetxo baten itxezkero ondo modatu daiteken ziklista. Eta beste Paul Dobel igoretan ondo aritzen dena. Dubel da, esan dugu igoeretan ondo moldatzen den ziklista britainiarra. Urtean Guanxi eta Eslovakiko turra irabazi zituen gizon honek. Kopi Bartali astean garaipen bat ere lortu zuen eta Guanxin eta Eslovakian etapa bana ere bai. Oso maila honeko gizona da, veteranoa, 30 urte, tikia, 1,60 zentimetro, eta harina 56 kilo baino ez. Tarte agindu, denbora gutxian. Austrian 5. postuen sailkatuta, etorri da Ordizeko klasiko lehiatzera. Pedal golpe onarekin, igoeran bere trebezia erakutsiz. Orain arte ez ditugu ikusi Jaikokoak, baina azken zatian agertu dira. Eta hor ezer ezean utzi nahi dute UAEren eta Astanaren lana. Ez da tarte handia, baina segundo politak lortu ditu. Ondo aritzaia usten, bai. eta atzetik aparteko indarrik ere ez da ikusten. Eta hemendik helmugara bitartean dagoen tarte txikia eta komplikatua kontutan hartuta, komplikatua diot lanerako ere ez da lekurik aproposena. Ez dakit, arrisku gehiegi ez ote diren hartzen ari pelotoiko gizonak, baldin eta estrategiarengan utzi nahi duten Paul Dobel harrapatzea. Esan nahi dut, gauza bat norberak ahalmena izan eta estrategian oinarritzean gauza bada, baina bestalde indarrik ez baldin badago, estrategiak ez du aparteko maitzarik emango. Atzera begira ari da etengabe Dobel. Austriako turrean, atera kontu esate baterako, Carlos Rodríguez, turrean bertan 5. postuan sailkatutako Espainiarraren atzetik, 5. izan dela. George Mühlberger. Horrek erakusten du bere maila zein den. Decathlon taldeko gizonak irabazteko turrean. Berbake, Mollema, Carlos Rodríguez eta 5. gizon hori. Hemen
Abaltzizketan gora. Igor Arrieta Igor bera orain. Arrietari da Igor lanean. Arrieta bera orain. Horari da. Despatxioen ere hor da, baina ez dago etenik. 10 segundora dute lasterketa burua. Berandu baino lehen, zezenari adarretatik eusteko erabaki hartu du Igor Arrieta, badaki bestela gero 10 segundo horietako konponbidea ez dela, 10 segundo horien konponbidea ez dela arraza izango. Eusten ari zaio bai, tarteari Paul Duel. Luzatu ematen ari zaio Igor Arrieta atzeko taldetxoari aurrera egin nahi du. Hementxe, abaltizketa gaina, hor pasako da lehen postuan. Paul Duel, hortxe da jaikoko Britainiarra. Modern Aventure ere mugitu da. Aldea estandia. Ospua 6 segundo. Sortzi. Eta hor errenkadan luze egin da, baina taldetxoa dator. UAEk ordezkaritza zabala du. Astanak ere zerbait egin beharko du, lasterketa lotu duen bezala lotu eta orain errematea ezkartzea beraientzat kolpe handia litzateke. Eta lehen ere aipatu dugu, arrisku hori egon bazegoela, inork ez duela jakiten aldamenekoa zehatz-mehatz nola dagoen. Eta Poldabel horari da, oraingoz ziria sartzeko ahalegin bete-betean. Ea, gaintzako gain horrek, edo muinotxo horrek, zer eskaintzen digun. Referentzia horren arabera, gora egin du nabarren aldeak 26 segundora. Ez da ginek, batean gora egin du. Hemen geldialdia da. Bai, erreleboetan eta zalantza egin ezkero diferentziak hor egingo du berriz ere. Gero hor, gaintzatik 6 kilometro izango ditu. Puldabelek bakarkako lanean egiteko hemen gelditu dira. Beraz, hori ona da lasterketa buruarentzat. Astana berriro, lasterketa mugitu nahirik ezin dute erritmoa moteldu. Baldin eta garaipenaren joko horretan aukerekin jarraitu nahi baldin badute. Fundamentuzko erreleboak ez badira ere, alde neurrian erasoaren bitartez edo abiedura altuari eutxe egin behar zaio. Ustekabean harrapatu ditu Puldabelek guztiak. Hementxe da, Jaikoko mutila. 10 kilometro, falta zaizki helmugarako aurretik. Gaintzako muinoari ekin beharko dio. 2 kilometroko erripa. Eta mediko sailkapena Lucas López entzat izango da 9 puntu lortu baititu barko klasikoan. Jazarpenean ari den taldea. Baina horrari ja. Tarte aitzinaian zuloa aitzinaian baina ez dute. Dobelekin bat egiten. Hortxe eskubira, hor aurrera jarrit izan balute Zaldibiera, eta orain gaintzako bide guretze hartu dute. Hemen 3 kilometro eta 3 metro. Koskatxoa, zelaigunea, berriro koskatxoa gaintzako herrira ailegatu, eta handi bera jaitxiera sigisagatxua, aski ondo ezagutzen duten jaitxiera, eta azken kilometro apurrak ordekan ordiziera ziztu betean egiteko. Ea hemen zer gertatzen den orain, Dabel oraindik aurretik begibistan dute, baina buruan da, eta atzean akordiorik ez dago, eta erasoari ekingo diote, seguraski euren zangoetan oraindik indar pixka bat sentitzen dutenek. Hor mugitzen ari dira talde horretatik 3 ziklista, hortze dute begibistan Poldabel. Erritmo aldaketa hona egin dute hor. Etena bada, ea ustura gauzatzen den edo norbaitek etena hori ere josten duen. Sokatira polita daukagu gaur. Ian nor gailentzen den Orrizako helmugan.
ekitaldiaren irabazlea. Hortxe, talde txoa aurretik hirukotea eta buruan bakarrik Paul Dobel. Gaintza igotzen ari dira. Ez da gogorra, baina zerbait eman dezake igora honek. Eta hemen Astanako Eskaroni hor da aurrera egin nahian. Eta Bermaeke ere, Kevin Bermaeke. UAEkoa Adventur taldekoa Byron Manton da. Eta Bentzet Fasion eta Igor Arrieta. Baita Diego Lisi ere. Ja, favoritoak, lehen aipatu ditugun favorito gehientsunak hor dira. Ez dute utxik egin eta lasterketa un erabakigarrian sartutakoan azken 8 kilometroetan hor agertu dira. Elkarren parean. 7 kilometro helmugarako sokatera polita daukagu. Gaintzako gainetik pasata gero 6 kilometro faltako dira helmugara iristeko. Ziztu bizian iritsiko dira bertara. Hau jazarpenean ari den taldea da. Julen Arriola bengoa. Goita maika Rosalduna. Horra Ibon Ruiz Kerfarmakoa ere bere ondoan. Poltikoa Ludovico Crescioli da. Ezkerretera Antonio Morgado, Laudo Salduna, Portugalgo txapelduna. Batera llegatu ezkero gizon azkarra, indartsua. Moderaventur taldeko munten izan daiteke. Berbarke orduela, Berbarke ritmo aldaketa egiten ari da. Jotzen ari da. Ondo ibiliten gizona da. UAEko estatu batuarra. Bermarke. Hortxe buruan aurrera egin nahi du UAEkoak, laugarren aldiz hemen galientzen nahi du UAEk. Atzetik datorren Tesfasion da. Eta atzetik erritmo aldaketa gehiago. Bizi ari dira jotzen orain, gaintzara llegatu bitarteko zailtasun hauetan. Austurarik inork ezin du eragin, gehien zera eten txiki batzuk. Austrian bigarren postuen selketuta Kevin Bermarke ordizian garaipenaren borrokan dabil bete-betean. Estatu Batuetako txapelketan ere, Frantziako turrean askotan ikusi duzuen Win Simonsen atzetik bigarren postuen selketu zen. Eta benatzen Euskalteriko Marco Martin, bere lehen lasterketan, profesionalekin egiten duen lehen lasterketan. Oso txukun. Oso ondo ari da Bilbotarra. Horretenak sortu dira. Astanako biere sartu dira talde horretan. Ulisi beste askotan bezala zur jokatzen, atzean jarrita, bere baliabidei zukua azken tantaraino ateratzeko estrategia egokia asmatzen ari da. Azken aldapatxoa. Ja, gaintzako azken aldapatxoa, uneko 9 koskatxoa, baina ja herrian sartzearekin batera goitipera abiatuko dira. Ziztu bizian joango da helmugara bidean lasterketa. Hortxe dira gaintzan bera jadanik. Eta azken kilometrotan horra agertu dira lasterketa honetako oilarrak. Hortxe jetxiera eta berehala izango dira Ordiziako azken zuzengunean.
Taldetxoa antolatu da, buru hartu du UAEk. Kevin Mermarke saiatu da hor gaintzan gora. Igor Arrietare ikusi dugu. Zaian hor gailentzen den. Aurtengo ekitaldian. Taldetxoa doa hor. 10 bat, dozena bat. Zirestatzerako beste taldetxo bat. Erne hor tartetxo egin dut eta. Erne tartetxo egin dute hauek oso azkarrari dira jisten. Oso azkar. Igor Arrieta da beste baina aurreko batean ere. Hementxe bertan trebezia ikaragarri erakutsi zuen. Motua aurki dute, janda. Erreferentzia lanare egiten ari da Bihurgunetarako, baina hauek erreferentziarik ez dute behar. Hauek jaitsira nolakoa den ondo ezagutzen dute eta Bihurgunean nola hartu behar dituzten ere bai. Ausardi eta teknikari dira erakusten eta horregatik nabarmendu dira lasterketa buruan bi gizon hauek. Inguruko errepideak ondo ezagutzen ditu gainera. Igor Arrietak. Estanako bat itxatzi zaio hor. Urpilean. Eskaroni eta Ulisi izan dira hor taldean, ez dakigu. Berarekin duan Norden. Hiru kilometro helmugarako. Aizer jakingo dugu nor gailentzen den, Ordiziako helmugan. Igor Arrietak aurten ere badu aukera. Iaz bera gailendu zen, iaz taldekide batekin. Isaac del Tororekin helmugaratu zen. Eta garaipen bikaina lortu zuen. Aurten Giroko etapa garaipenak hartu dio lekuko lehen urtean hemen Ordizian erdietxetako garaipenari. Eta gaur beste garaipen bat, erantzi nahi du. Eta hau, Guillermo Tomas Silva da, uruguaitarra. Biak giroan gailendutakoak, Alfonso. Etapa garaileak giroan. Igor Arrieta da bilela argi, badaki Guillermo Silva gizon azkarra dela. Eta hor elkarren arteko lanak eraman beharko luke bikote aurrera. Zama guztia bakarrak hartzeko partez erreleba emango dio. Eta hor txesan dio gainera laguntzeko prest dagoela bitxirrendularia ziztu betean. Azken 2 kilometro baino ez dira falta eta erreleboetan ondo aritzen baldin badira hauekin bat egitea kosta egingo zaio pelotoiari atzean akordioa lortzea ez da erraza izango eta. Ia bigarrenez galintzen den Igor Arrieta eta beste garaipen bat lortzen duen Uarte Arakilgoak. Silva azkarra da, Erne Silva azkarra da. Horratzean atzean sartu da Igorre badaki eta ziorrelegorik emango. Igorre badaki azkarra dela eta galtzeko gehiago duela behar bada berarekin ailegatuta eta gutxienez ailegatu dadila. Zertxo bai nekatuta astana taldeko gizona. Errelego eskatu dio Igor Arrietak. Agindua jaso du nonbait ez da lanean aritzeko atzeko entzuloare desentea da behar bada ailegatu egin daitezke. Errenegatuta doa bai Guillermo Tomas Silva. Hementxe jazarbenean doan taldetxoa. Hau burua. Guillermo Tomas Silva eta Igor Arrieta. Kilometro bat, besterik ez. Helmugara iristeko. Ea. Garaipena lortzen duen Igor Arrietak. Aurkari zaila egokitu zaio gaurkoan. 10 segunduko tartea dute. Ailegatu egingo dira eta behar bada zuhurtasun horrek gero saria izan lezake. Bestela Igor Arrietare ere badagokio erreleboren bat ematea gutxienez garaipena bien artean lehiatzeko. Askotan zuhurkeria handiz jokatzeak ez norberak, ez aldamenekoak, baizik eta hirugarren batek lortzea edo aukera izatea ekartzen du, baina hor itxura guztien arabera ailegatu egingo dira eta hotz jokatuta izatez motelagoa izanik Igor Arrietak azpikeri hori baliatu nahi du. Iritsi da ordua, hortxe da azken zatian, azken 400 metrotan lasterketa. Atzera begira Guillermo Tomas Silva gainean dute taldetxoa. Hortxe dator. Beste astanako bat Eskaroni izan daiteke. Hortxe dira, 300 metro besterik ez, helmugarako.
Hortxe, azken aleginean, esprintatzen hasi da uruguaitarra, ia atera zaio Igor Arrietari, ondo izten ari zaio, baina Guillermo Tomás Silvak irabaziko du, bigarren Igor Arrieta, eta hirugarren Antonio Morgado Portugalgo txapelduna, beraz, aurtengo garailea, Ordiziako klasikoaren 103. ekitaliaren garailea, Astanako Guillermo Tomás Silva uruguaitarra izan da, eta Igor Arrieta bigarren izan dugu. Hor esprinteak komeriaren bat edo bestere izan du Igor Arrietak, baina bistakoa zen Guillermo Silva azkarragoa zela eta bere abiadura puntu hori erakutsi du, naiz eta azken 2 kilometroetan aurpegia berak eman behar izan du. Ez daukagu gehiagorako denborarik, albistegia gainean dugu, beraz guk emanaldiaren amaiera emango diogu, gogoratu Guillermo Tomás Silva galiendu dela uruguaitarra, bigarren Igor Arrieta, hirugarren Antonio Morgado, hortxe Astanak azkenean biribildu egin du gaurko lana, erremate bikaina eman dio, aurkari zaila gokitu zaio Igor Arrietari, eta azkenean hor aspiratu uruguaitarrak euskalduna, hortxe giroan nabarmendu dena, Guillermo Tomás Silva. Eta uste dut Astanak merezi izan duela lasterketa. Zalantzari gabe kilometro gehienetan buruan lanik handiena bereiek egin dute, erantzukizuna eta ekimena beraina izan da, lasterketa batzuetan kontrolaren bidetik, beste batzuetan erasoaren aukeraren jorratu dute, eta Igor Arrietak egin du, mugimendu erabakigarriak, gaintzan berak sortu duetena. Hor Igor Arrietak esprintean arazo txiki batera izan du, pedalkolpe pare bat edo utsegin egin ditu, eta gero naiz eta babesetik atera eta ezkerretik aurre hartzeko ahalegin egin duen, eta iaia bere parera llegatu da, baina Guillermo Tomás Silvak garaipena ospatzeko ere bete izan du, segur ikusi du bere burua, eta uste dut Astana taldeak ondo merezita lortu duela gaur Ordiziako klasikoa eramatea. Merezitako saria jaso du beraz Astanak, egun osoan lanean ikusi dugu Bruno Txengialtaren taldea, hor hiru aukera izan ditu Eskaroni Ulisi eta Guillermo Tomás Silva, eta azkenean uruguaitarra gailendu da benetan modu paregabean biribildu du eguna. Astanak esku utzik utzita iaz Igor Arrieta gailendu zen, aurten bigarren postuarekin konformatu behar izan du Uarte Arakilgoak, beraz garaipen handia Guillermo Tomás Silvarentzat, demoraldi ona egiten ari da uruguaitarra, eta hementxe Euskal Herrian Ordizian 103. ekitaldian gailendu da Astanako ziklistak. Uraldetik hausi izan da, emanaldiaren amaierara iritsi gara, orain gaur egun albistegia izango duzue, eta gu ondoren izango gara Frantziako turrarekin. Horro arte, ondo izan, arratsaldeon. Gero arte! Ale, aio. Organización, Club Deportivo Txapelgorri. Rural Kutxa sari nagusia. Rural Kutxa sari nagusia Ordiziako klasikoa. Klasika Ordizia. Laguntzaile berezia. Ordiziako da,